Kirola, zugiten dezu, salto longitud deitzen dena, ez da? Luzerako... Bai, luzera jauzia, bai. Eta 2022an badakit Espainiako txapelduna izan zinala, ez da? Lehen urtien hortxe gehiatu zinan, ez da? Ja, lehen urtien bigarren, bai. Katxiz lamar, zein zan horri, zein izan da irabazi dizuna, nundarra da? Arabarra da, gazteiztarra. Arabarra, Bai. Katxiz lamar, Ja. patata, que jo janbiarko dugu orduan behar ezela, o... Bai, zentimetro baten gatik, gaina. Zentimetro bategatik, Bai, gertu ontzen. Eta nola izan zan hori? Horri izate da nulo iteko hor marra bat. Bai. Urrutik zapaldu zen duen edo zentimetro gertu gatu zinan, edo behar jauzi luzeagoa intzun. Beak intzun, hobeto. Nik hori nuloren bat eukinu, baina, bueno, initunak, ezien hobeak izan. Ezien hobeak izan. Zenbat metro itituzu salto? Zenbat saltoko luzuz? Noaino gutezea salto batian, alegila. Nere marka honena da 6 metro 64. 6 metro 64. Katxizla, amar. Bai. Hori nola lortzen da hori? Segundoko abiadura hartu behar da, ez da? Bai. Eta gero, ez dakiz edakazu, muelle dazkazuan gazpin edo... bueno, harko entrenatze deu, gimnasio, abiadura, orduan, pixkanaka. Pixkanaka. Vale. Eta adibidez irabazi zen unian Espainiako txapelketa, ze salto intzen duen, zenbat saltatu zen duen? Gun hortan ez hainbeste, ze gaina goizian zen, eta ezakit ez genuen asko saltatu, baina inun 6, 37, Beti horri biltzezate, zentimetro bat gora, bi gora bat bera, ez da? Zentimetro baten gati, bai, horre goten geha borrokan. Ona. Bueno, eta lehen urtean esan dezu bigarren orduan. Vale, nola dator aurtengo denboraldia? Noiz azte zeate txapelketekin eta? Hasi zeate? Ez, oain aurre denboraldiakin egea. Azte gea abendu urtarria, seguraski abendun igual zeo hemen, baina hori, igual abiadura edo azteko, eta gero ja urtarrian ja atope. Urtarrian atope, eta nondik no izango dira, ze txapelketa dazkazu, zein da aurtengo helburua? Helburua Europako txapelketa. Orduan Espainiako irabazin behar dezu bai Europa juteko, edo neurritan sartu dira? Ez zertan, baina launtzen dit. Orduan hori, Europakoa gero mundialare bai dago, hori hendik zaiago. Baina, bueno, zaiago beharko geha. Nun izango da urten Espainiako txapelketa? Ezakit. Zakizu, guandikan? Otsaian da, ezakit. Igual jarri dute, baina niko hendik ezakit. Zakizu, eta Europakoa ez dakizu nun izango da? Bai, Europakoa Holandan uste dela. Oso ja area zaude behira, ez da? Bai, ni area june dute. Bueno, hauek, botako ditugu hauek organikoa, vale? Eta hor dazkasun tipula txikitutakoak, bertan sartu. Vale, sartaian. Olio, pixka botako jote bai, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta nola daia zure entrenamentuak? Nola ditezu egunerokotasuna? Nola da? Bueno, entrenamendun edo orokorrean. Ez dakit, aurren hasitezu zientzia mundu nibili, eta gero entrenatu, o... Egunan arabera, normalen... Bueno, egun oso esango dugu, hasieratik, nola aztea eguna? Normalen, egun batzutan goizez entrenatzen eta bestatzutan atxaldez, baina normalen, goizean jutena izelanera, ikerketa itea. Bai. Eta hor, egun, jornada osoa. Eta gero ja bateatzen izenen entrenatzea. Eta zeurtan atatzea lanetikan? Bostetan, edo. Bostetan, hola. Eta gero entrenatzea? Zenbat denbora entrenatzezu? Egunero? Ez, bost egun azten. Aztenetik ostialea? Ez, osteguna deskanso eta igandea. Osteguna pelikula, bale. Osteguna anfizio. Osteguna anfizio. Bai, normalen bai. Zaintira autok eta zu, hankak eta soltatzea pixkat edo? Bai, minekin egoten geha. Bai, Batzutan bai. Gogor entrenatzen dezue? Nola izaten dira? Entrenamentu iriste zenean, nola azte zeate? Pizkanak alenengo hori, berotze dugu pizkat, korrikain, estira, ariketa batzukin. Eta gero, jazten geha, dakagunaren arabera batzutan ite dugu gimnasio, edo, salto ite dugu egunetan dela nek egin gustatzen zaitenak, hori, jazten geha ariketa batzuk iten edo ja teknikoki, eta gero ja pasilloan salto iten. Pasilloa zer egite jozu ere? Bai, pasilloa da... Pistan dauna, ondarra, eta fosoa, eta hori, pasillo da hori. Pasillotik gan fosoa egin behar da salto ordu. Oia, beti fosora. Eta hori orduan egunero ez da egiten, hori egun... Ez, hori gogorra da, gorputan txare, bai. Ja, hor kiston adrenalina soltatzen dezu ez, da? Bai, eta impacto asko da, txokatila bela. Impactoa nun, zoa zenian, edo erori ondarra eta erori zezate, ez da? Bai. Baina okertuta batzutan, baina saltatzekoa. Saltatzekoan eman mertzen zailo golpe asko. Bai, orduan egunero ez. Eta orduan, entrenamentua zer dira, ze egiten dezue? Resistentzia, indarra, bai, eta gero abiadura ite dugu, batzutan motzago 30 metro, edo beste batzutan aerobikoa,
150, 200 metro, ja, pizkat, bixi. Eta hori. Zema metro dazka pasilloak? Pasilloak? Teknikoki da, tekniko gea. Nik uste 200 marukiko itula. 200. Eta hor badakazu, hor nik ikusten duten dira batzuk iten du, eta nola da zure salida, nola da kasu hori zure... Ni bizkatite ere, bai, ni bizkatite. Beti berdin iten dezu? Hombre, bai, neurtuta dakagu. Neurtuta dakazu? Hombre, bestela nulo. Eta nola da salida, nola iten dezu salida, a ber? Nik, hola? Bai? Eta irut, 2 paso eta ja, korrika. Osea, 2 pasakaian bezala, eta gero erra, aztezea. Vale. Oida.